nire urtzaroa gogoratzen dut, Jesus Mari Zamoraren 10 zenbakia zeramane kamiseta bat soinean, eta Etxeazpiko plazan eta patioan baloierakin jolasten, ez? Eta, bueno, asko juten naiz futbolitzarekin, asko juten naiz irudi horretara. Eta gerora ere, ba, bueno, ba, urtzarotik anabiatuta eta gaztetxo nintzen garaian, ba, bueno, ba, futbolera jokatu nuen, nire herriko Union Txiki taldean. Ondoren ni kazetaritza ikasitakoa naiz, eta izan nuen lehenengo lana kazetaritzarekin lotuta bekadun moduan Euskadi Irratian izan zen, Irolegez izeneko irratsaioan, eta era berean bueno, Zubietara joaten nintzen kronista moduan, kasik egunero. Orduan, ba, bueno, gauza asko ekartzen dizkit, baitaren eraitarekin atotxara joaten nintzen, oso umen nintzenean, eta hor atotxako goikaldeko barra zarroietan ba, edari kaja bat jarrita han iserita egoten nintzen, igande arratsaldetan, bostetan jokatzen zuen garai horretan, orduan oroitzapen asko ekartzen dizkit futbolitzak. Esperientzia honek, sorkuntza prozesu honek nik uste harimutur asko ditula, ez? Alde batetik esango nuke, nire pertsonalki eta dantzaritako askoren ziklo bitalari buruz ere hitz egiten du, ez da? Ba, bueno, dantzariak ea, dantzarloko, artestenikotako profesionalak era, baina gure haurtzaroan futbolarekin oso lotuta egon gera, gure artean ere askotan hitz egiten dugu, lagun artean, afizio gisa daukagu, eta orduan nolabait, ba, bueno, zure bizitzaren atal bat eta zure jarduera profesionala batzeko modu bat izan da. Beste alde batetikan, bueno, esango nuke, ba, zubi moduko bat baita ere, ez? Klitxe askoren arabera edo azaleko komentarioen arabera urrunak diruditen bi munduen artean, bueno, ba, esploratzeko baita ere, zer gertatzen den, zer daukate komunean, ez? Ezberdin daukaten gauza horietatikan aparte, zer izan dezakete komunean. Burua beste nonbaiten jarri, fisikoki ere kasu honetan zubietan kokatu, erabat dantzagela batez den esparru batean, futbol zelai batean, oinarritzen zeran materiala futbolistak, futbol jokalariak, baloiak, beste gauza asko dira. Eta bueno, horrek guztiak egindu honetaz prozesu oso divertigarria, lehenengo eta behin, oso divertigarria izan da guretzat. Aberatsa baita ere, oso eremu ezberdinekin lanean jardun ahal izan dugulako, eta batez ere nabarmenduko nuke prozesuaren balioa. Hain justu prozesua abiatu genuenean, bai Realak eta bai Kukaik, garbi ikusi genuen garrantzitsua zela prozesua gertatzea. Eta gero emaitza erakutsiko genuela, baino prozesua zela importanteena. Nik futbolea jokatzen nuen ezkerregalekoa nintzen, eta tarteka zelai erdira ere hurbiltzen nintzen. Asko identifikatzen naiz lau zenbakiko postu horretan jokatzen duten jokalariekin, ez? Beti asko miresten ditut, ba, Ilarramendi dala, Pep Guardiola dala, eta agian kointzitzen du, antzoki batera ikusle gisa joaten naizenean ere, edo lanean nagonean ere, normalki, gustatzen zait antzoki baten atzekaldean jartzea, ez? Orokortasun guztia ikusteko. Eta nik uste jokalari hauek ere badutela hori, ezta? Ez zelai erditik atzera, ikusi zer gertatzen den, eta ikusitako horren arabera ba, behar diren erabakiak hartu. Lehenengo eta behin horrelako galdera bat egiten zaidenen, beti Jesus Mari Zamora etortzen zait, ez? Motibo askoren gatikan, ba, arrapatu ninduen, Real txapeldunak arrapatu ninduen maneri bospasei urterekin, Errenteriakoa da, bera, ni bezalaxe, haurtzaroan, bueno, fan hutsa nintzen, eta bere kamisetarekin ibiltzen nintzen denbora guztian. Beraz, bueno, etxeko jokalari bat, bueno, jokatzeko modu ere bai, beti asko mirestu izan dut, eta gaur da eguna kalean gurutzatut, oraindik ere kriston ilusio egiten didala, berekin gurutzatzen naizenean, edo antzokira etortzen denean gure lan bat ikustera, kointzitu zein dugulako, ba, izugarrizko poza ematen dit. Gerora, ba, Bittor Alkiza, esate batelako, oso, gaztaroan harrapatu nindun, atotxa anoeta transizio horretan, bazkide nintzen gainera, Realeko bazkide nintzen garai horretan, Mikel Aranburu ere bai, eta gainera konturatzen naiz izenak esaten noan neinean, antzeko perfil batera noala, ezta? Hemengo gazteak, etxeko gazteak, langileak, umilak, bueno, lanean oinarritzen dutena bere bai guztia, naiz eta kalitate handiko jendea izan. Uste dut futbolaren doaia handietako bat da sortzen duen emozioa, ez da? Emozioa barne eta kanpo emozioa, ez da? Berdegune batean gertatzen denetik at,
bere etxean, estadioan, kalean, tabernan, da hon edo zeinean izugarrizko emozioa sortzen du, eta kohesio sozial bat, eta emozio kolektibo bat. Eta uste dut, bueno, ba, gaur egungo gizartean ba, emozio kolektibo horiek sentitzea eta jardueratzukin sortzea ba, oso polita dala eta beharrezkoa dala, ezta? Baina baita ere barnean, ezta? Azkenean futbolean gauzak lortzen direnean taldelan baten ondorio da beti, eta talde batean izugarrizko aniztasuna dago, jende oso ezberdina dago, egoera personal ezberdin asko egon daitezke, baina horiek guztiak albo batera utzi gabe, baina batuz, talde energia hortatik lortzen dira gauzak, ez? Orduan, talde energia hori existitzen denean, sortzen den barne energia hori, eta gainera kanpora baitare sortzen duen emozio hori, ba hori da gehien, bueno, emozio gehien sortzen didana neri ere bai. Eta txarrena zalantzabri gabe, ba, gaur egungo futbolaren zurrunbilo ero honek sortzen ditun epe motzeko, urgentzia, haserre, iseka, gaizki ulertze, zera horiek guztiak, ez? Askotan ez zelaietan dauden ere iseka egitea, gaizki tratatzea, moduak erabat galtzea. Futbolzale bezala jarraipena egiten dut, ez nuke esango intermitentean naizenik, ze gutxi gora bera jarraitzen dut, naiz eta gaur egun oso zaila egiten zaiten, ze egunero futbola egote horrek egia esan, pixka bat aldendu egiten hau, baina, bueno, ba, aktualitatea hola pixkate jarraitzen dut, lagun artean, lankide artean, ba, bueno, ba, ohiko konbersazio bat izan daiteke beste gauza askoren artean, eta horrela jarraitzen dut. Futbol partidak ikusi, ez dut bizitza aldatzen edo ez dut plan bat aldatzen futbol partida bat ikustegatik, baina etxean baldin banago gustora, ba, futbol partida on bat edo Realaren partida bat gustora ikusten dut. Zelaira momentu honetan ez naiz gehiegi joaten, gustatzen zait arteka joatea, eta gaina, bueno, ba, umeak ditut, hiru ume ditut, eta bueno, gustatzen zait arteka haiek ere, bueno, behintzat ezagutu dezaten esperientzia. Aitortu behar dut, kirol legez fair play lan hau egiteko azken urteetako media pila bat igo dudala. Azken bola da, ba, urtean behin edo horrela juten izan zelaira, gutxi gora bera. Eta, bueno, nolakoa naizen zale bezala? Bueno, ba, Real zalea naiz eta Reala jokatzen ari denean gustatzen zait, baina ez naiz oso apasionatu horietakoa eta bihotzekoak ematear jartzen den horietakoa ez naiz. Saiatzen naiz gehiago gozatzen eta ez sufritzen, ez dut gehiegi sufritzen futbol partidatan, ez dit egun aldatzen futbol partida batek, baina, bueno, baina gozatzen dut ikusten denean.